etxuriek, gero, haikitek joen zan, eskapoia bien gerrara. Eskapoia bien, bueno, esaten da bien, nire amak esatuzten, zelan joezila, Kataluniara joezila Irun, Barcelonara, batez izen zan Jose Agirre, esaten do berak, esan zuten, besti itxasotarrak harti itxaso, da besti nire haitike. Eta bat, hila inzala, ero hila biela, da nire haitike besti harrakoia bila, Jose Agirre. Da nire haitikek saltu egin, pasauzan beste kaldera harrakoia bien. Eta handik harrapoite gero, zuzen sartu abien campo de concentración de Gurs. Haitzen apurtxo bat emaina. Egite orduen, gerrari biliko zan, gudari izango zuan, ez da? Karo. Hala, ez da nun ibilizan, hori ez da, zitu zan. Nik entzun dure bai izan zela, kapitan de rojos, ez da, nik amare izan da zehoze, bate bere kontraute. Rollo ematen, ez da, ez dute esan, gehiago ez da jolan. Zure etxiten nuen eta lan bierra. Bierra ikia ben, Mendizabelenien, enkargau egotzen. Hori zapatero, abainako zapatero esatuzten, zelan gogorra zuan, ze dentadura bat, 50 kilo katiak altze utzin joazen aginekin. Gogorra zuan, neguz esatutzien, neguz. Da, bueno, gero Mendizabelentik, berri urta binien, horrek eskapoia bien, eta harrapoa bien Barcelonan, eta handik Gursea sartu abien, campo de concentración de Gurs. Osa, joen, orduan, zure egitekin goban gerra guztize, Rebako hemen, eta gero joen zan, Barcelonarainoan gerran jarraitu abien? Horretan joen ziren medikara gerran joen ziren. Gerran joen ziren, da jarraitu abien, lo que pasa que han, gero, txartoa agertu zinien, bat harrapau besti hau, eta besti eskapau. Eskapau abirien, Gursi ez hartu. Nundik? Badakizuen nundik pasu? Junkeratik. Junkeratik. Junkeratik amak esatuzten. Da, pasu izan handik. Da, hori dakiz, nire atxiteik aben arreba bat, gero hilango da, Madrilera junzan, biziten, sekia ben gizona ustu dut izizela frantzesa. Da, handik, zehose kontuatu zien nire amai. Hane, badakizen, geuz asko, beha, bueno, geuz asko etzien kontau.